Beraz, hemen ditugu Fabian La Espada Martínez eta Xabi Inzubiri Rei, Euskara Denontzat elkartearen izenean, bakizue 15 minutuko tartea duzuela, aurkezpena egiteko, beraz, zuzenean emango dizuetitza, eta gero, legebiltzar taldeek izango dute bere aukera. Listo. Bueno, egunon, eta eskerrik asko. Bueno, gaur hemen gu gaude, baina, bueno, azkenean etorri ez den lagun baten hitzekin hasiko gara. Hobetu pentsatu dut, ez naiz jungo, ez naiz ausartzen. Herri txiki batean bizi naiz eta iritzia publikoki eman ostean pintadak egingo dizkidaten beldur naiz. Oraindik ere, zail eta garesti ateratzen da gure lur honetan zenbat gaien inguruan iritzi kritikoa ematea. Eta hizkuntza politikaz esaterako bai. Hain zuzen, justo pasadan egunean, hemen parte hartu zuen pertsona batek seinalamendua pairatu egin du, sare sozialetan, seinalamendua kontu pertsonalak erabiliz. Eta hemengo irudiekin eta, egin da bideo bat, gauza kontu ezberdinak gertatu dira, baina bata izan da hemengo bideoekin, montaje bat, eta bueno, betiko gauzak, betiko gauzak egiten, ezta? Baina, bueno, beraz ez gaude eztabaidatzeko baldintza demokratiko honenetan, baina tira, aurrera. Honetarako etorri gara bai. Bueno, alde batetik, elkartearen web-orria hemen jarri dugu, zuei jakiteko, hemen elkarte txiki bat gara, eta baina, nolabait gure proposamenak hemen daude, eta egin ditugun hausnarketa batzuk, datuak, mapak, estadistikak, eta nolabait arrazoian eta datuetan oinarritutako eztabaida bat sustatzeko. Eta, hemen dituzue gure materialak. Funtsean gaurko ekarpena, bizat izango ditu, alde batetik lau gogoeta, lau idei nagusi, eta gero 7 proposamen. Hori izan gaurko estruktura. Lau gogoetaekin, hasiko naiz. Oldarraldiaren kontua gora eta bera, ezta? Hemen ja, aipatu egin da, nola jurisprudentza azkenengo bada arte anekdotikoa zala, oso epai gutxi egon zirela indizen inguruan, hori Gotxonegiak izan zuen, Obiter dikta aipatu da, López Basagure, Nina Etxebarria, nolabait bide bate, sententzia batean, aipaturako kontua, baina, honen inguruan, ekarpen txiki bat, Inigo Urrutiarena, gaian aditua, oso aditua. Eta orain dela 4 urte, justo sententziekin hasi baino lehen, hau esan zuen, hau idatzi zuen, Valentziako Unibertsitateko monografia batean. Se ha de advertir que el índice funcionará como un criterio de máximos, ya que ninguna posibilidad de flexibilización o de superación se ha establecido en la normativa. Se trata de un aspecto que quizás convendría repensar, ante la eventual posibilidad de modificaciones normativas. Nik uste dut, honekin, gai honi buruz, nik uste dut nahiko game over, ezta? Nahiko argi dago, Inigo Urrutia berak esan zuena. Aldiz, guk uste dugu oldarraldia badagola, eta benetako oldarraldia, Osakidetzako langile batek hemen esan zuen bezala, langileen aurkakoa izan dela. Biz izan degun purga, estabilizazio prozesuetan biz izan degun purga saiakera, dena den purga izan da azkenengo kapitulo bat, nolabait, sakoneko beste oldarraldi baten azkenengo kapituloa, ezta? Zeren, benetako oldarraldia, gure ustez, izan da euskera, eta dagona da euskara legearen kontrako oldarraldia. Eta kokatzearren, nondi dator aldaketa proposamen hau, ezta? Telesforo Monzon laborategiren Txiardegi gogoeta gunetik. Telesforo Monzon eta Txiardegi. Uste dugu sustatzaileak ez direla makurtzen, ez direla eskutatzen. Txiardegi, euskal intelektual erraldoia, zer zion euskararen legeari buruz. 3 urtetara, Herria 2000 Elizako argitalpen batean, tituloa izenburua zen, lege bidezko etnozidioa aurrera Euskal Herrian. Hori izan zuen euskararen legeari buruz. Eta 10 urtetara, ja nolabait perspektibarekin, Galizian, beste liburutxo batean, que o vasco está condenado a desaparición na legalidade autonómica Vicente. Hori izaten zuen, Txiardegi, euskaren legeari buruz. Azkenengo boladan eta foro hauetan, Paul Bilbaok esan zuen euskararen legeak ez du balio. Inigo Urrutiak
hizkuntza askatasunetik, Euskararen legearen hizkuntza askatasunetik, Euskara jakiteak nahitazkoa izatera pasa egin behar gara. Hori izan, Iñigo Urrutiaren ekarpena, gogoeta. Eta Txilardegin terminoetan kokatzeko, berak kritikatzen zuen, pertsonetan, hiztunetan oinarritutako eta hizkuntza eskubidetan oinarritutako ikuspegia. Eta aurrez aurre jartzen zuen, berak defendatzen zuen eredua, lurralde eskubideak. Hain zuzen, derrigortasun, lurralde baten derrigortasun orokorraren eredua, ezta? Eta hori izan zen bere ikuspegia. Eta, bueno, zentzu horretan, nik uste dut, mahai gainean dugun polemika, orain dela, aurreko agerraldi batean, Ricardo Aranak, Osakidetzari buruz azalduzun, nola ez dago oinarrituta, eztabaida eta neurriak ez daude oinarrituta pazienteen, hiztunen, pertsonen eskubidetan eta horiek eta bermatzeko, baizik eta nolabait politika bat derrigortasun orokorra bilatzen duena, ezta. Zentzu horretan, eta hau da bigarren ideia, proiektu hori de facto jadanik aplikatzen da. Eta nik uste dut hemen, konpartentzia hauetan, ekarpen interesgarraiteko bat, Ina Etxebarriarena izan zen, berak esan zuen, zuek zaretela nolabait legebiltzarkideak, eta zuek arauak egiten dituzuela, baina bera operadore juridikoa dela, eta praktikan, bera azalduzun, praktikan, naiz eta bere udalean, 5 plaza epatuzun adibideat, ez da udaltxengoen adibidea. Naiz eta 5 derrigortasunik atera eta beste 5 derrigortasunik gabe, praktikan guztietan akreditatu behar izango da plaza ateratzeko hizkuntza eskakizuna. Hori izan zen bere ekarpena. De facto, politika hori ja aplikatzen ari da. Iban Igartua hildo beretik, batzorde honetan, aipatuzun el plus del euskera artikula, Andoni Unzaluren artikula. Idei berberarekin. Nola, praktikan, ja, hizkuntza eskakizuna gabe, ia ezinezkoa den plaza lortzea, ezta. Igartuak berak ere aipatuzun nolabait helburu, benetako helburua, dala nolabait klub pribatu bat, ezta, antzeko edo gotorleku bat, ezta. Deigarria. Administrazioetan, unibertsitatean, ez tabernetan, edo parketan, edo zaintzetan, ez erabaki egin da, nolabait klub hori administrazioetan eratzea, ezta. Beste termino batzuetan planteatuta, guk uste dugu hemen dagoela politika bat, dala profiadunak first, ezta? Osea, nolabait, eta hori tresna eta bide ezberdinetatik, ez bakarrik da, kontua ez da bakarrik indizen kontua, hori da elementu bat eta agerikoena, ezta? Baina merituak nola baloratzen diran, postuak nola esleitzen diran, nola erabiltzen da hizkuntza eskakizuna, gero hizkuntza eskakizuna gabeko postuak hartzeko, lanpoltsak nola eratzen diren, badaude tresna batzuk sisteman nolabait egiten dutena, de facto ja derrigortasun orokorraren politika hori ja de facto aplikatzen ari dela. Orain datorrena da de jure ere egitea, eta hori da, megainean duguna, de facto ja dagoen politika hori de jure. Gure ustez badago alternatiba bat, hizkuntza eskubideak eta lan eskubideak uztartzeko eta bateragarriak izateko, ezta? Guztion lan eskubideak. Eta Josu Erkorekaren hitzetan, ere hemen Alberto López Basagurenek aipatu zituen hitz horiek, eta nik uste dut euskara hizkuntza eskakizun sistemaren, gure sistemaren nolabait filosofia hoberen laburbiltzen duen ideia. El esfuerzo de acomodación a cada realidad sociolingüística no solamente no es inexistente, sino que conforma una de las claves de bóveda sobre las que se apoya el sistema. Cabe afirmar en ese sentido que el plan no pretende otra cosa sino asegurar que desde el punto de vista lingüístico cada una de las administraciones públicas vascas sea reflejo fiel de la comunidad humana a la que ha de servir. Bueno, guk uste dugu oinarri horiekin, nolabait posible izango litzateke alternativa pluralista ezartzea eta bermatzea. Eta azkenengo ideia, azkenengo gogoeta, proposamenekin hasi baino lehen, gure hizkuntza politikan oinarrizko datuak falta dira. Porque batek defenda dezake nolabait sistema bat, bestea, derrigortasuna eta baina hizkuntza eskaria arreta bermatzeko hori ez egotea gure kemen deituriko gestio markoan, ez egotea hori txertatuta, eta nolabait zenbat pertsonak eskatu duten arreta eta hori ebaluatzea. Egiten diren inkestak, aleatorioki, nolabait langile eta, baina nolabait ez dago hizkuntza eskarien hori
neurketa hori ez dago instituzionalizatuta, ezta? Eta bestaldetik, Igardo Tonzaloren bidetik, ebaluazioa, ze punturaino, ze motatako jendea, saiatzen da sartzen administrazioan, nortzuk sartzen diren, ezta? Eta nik uste dut, datu horiek, nolabait fede honeko eztabaida bat izateko oinarrizkoa dira. Hemen ere egin zan paralelismo bat, ezta? Hezkuntza politikarekin, segregazioarekin, ezta? Eta nik uste dut, segregazioaren inguruan ere lehen argitaratzen ziren datuak, orain ja ez dira argitaratzen, jatorriari buruz, nazionalitate, klaseari buruz, degarria, paraleloki gero, delituen inguruan eta argitaratzen direla, baina segregazioan argitaratzen zirena ja ez dira argitaratzen, ezta? Eta nik uste dut hori nahiko adierazgarria, hori datuak eta ukatzen direnean, eta hizkuntza politika datu hauek ukatzen direnean, nik uste dut nahiko agerian geratzen da, bakoitzaren intentzioak, eta nik uste dut guztio badekigula, zergatik benetazko eskaria eta autua, herritarren autua zergatik ez da hori argitaratzen eta nolabait txertatzen sisteman, eta gero opositoren ebaluazioa eta zergatik ez da egiten. Eta, bueno, honekin hau ziren lau idei nagusiak eta guazen proposamenekin bai. Egunon, bai, proposamen batzuk dakarskizuegu, 7 hain zuzen ere, eta zehaztu egingo ditugu. Jarraian eta harin noa, bale? Bat, euskara ikasteko doakotasuna eta liberazioak, ez? Azken urteotan euskara ikastearen doakotasunak aurrepausuak eman ditugu, denon artean, ikustu lortu dugun kontua dela, eta doakotasun hori, aberen mailaketa osoan zehar, A batetik, C biraino, izan beharko litzateke. Beti ere ikasleen partaidatzeari baldintzatuta, hau da, konpromisoari eutxita noski. Bestetik, sozietate eta fundazio publikoen langilei ere erraztu behar zaie euskalduntze bidea. Lanaldia bitartean, trabatuko lirateke euskaltegian. Orain arte, IBAPeko sistematik kanpo geratu dira. Eta barne administrazioetan interinitatean dauden langilei hizkuntza eskakizuna exigituzkero, berdin burutuko dira erraztasunak. Hau da, ikastaldia doako izango litzateke eta gainera euren lan jardunaldiaren barruan. Eta azpi kontratatutako langilei ere baldintza berak aplikatuko litzaieke iraleren moduan itunpeko eskolekin. Eta zergatik eskatzen dugun hau guztia, Euskadin bizi den eta euskara ikasi nahi duen pertsona orok, gaur egun 35.000 pertsona inguru bakarrik AN matrikulatuta euskaltegietan, bere egoera ekonomikotik harago euskaldundu ahal izan dadin trabarik izan ez dezan. Botere arazleak Euskadiko populazio osoak euskara ezagut esan proposatzen badu, baliabide guztia jarri behar ditu mailaren gainean, hiritarren eskuragarri. Eta hartara ez dadila izan zama gogor bat. Sarritan udal bakoitzak eskaintzen dituen baliabideen araberakoa izan ohi da diru laguntza, eta ez da justua sarritan. Beraz, abek doakutasunaren urratsa eman beharko luke, eta jaurlaritzak liberazioena. Eta sektore publikotik harago guk, enpresa pribatutako langilentzat ere lanbaimena funts publikoekin ordain dezala aldarrikatzen dugu. Euskara ikasteko denbora izateko, sektore publikoan dauden programen hildo beretik. Bueno, profilen tipologia berriak aitortzea, hau da, ahozkoa, ulermenduna, A1, A2 errekonozitu. Batetik, ahozko hizkuntza eskakizuna esartzea, hau da, mintzamen gaitasuna bakarrik, ez orain bezala. Bestetik, ulermenduna, alegia, euskaraldian belarri prest gisa ulertzen dana, ez? Hizkuntza eskakizuna esartzea, hau da, ulermena ondo ulertzen duena. Eta azkenik, A eta A1 eta A2, meritu horiek gainditu izana errekonozitzea, ez? Hizkuntza eskakizun gisa. Zeintzuk dira arrazoia, egungo hizkuntza eskakizun sistemak 4 hizkuntz trebetasun aldi berean egiaztatzea eskatzen du. Bloke gisa, ez da? Ahozko eta idatzizko ulermena eta ahozko eta idatzizko sormena. Baina edozein hizkuntza komunitateetan pertsona askok maila desberdinak lortzen dituzte trebetasun bakoitzean. Eta beraz, funtsezkoa da, trebetasun bakoitza modu bereiztuan egiaztatzeko aukera zabaltzea. Hala nola, euskaraldian aldarrikatzen den ulermena edo euskaldun agrafoen ahozkotasuna, TOEFL bezalako ziurtagirietan egiten den bezala, ez. Eta era berean lanpostu askok maila asimetrikoak behar dituzte beren eginkizunak betetzeko. Adibidez, autobus gidariak.
edo egoitzetako zaintzaileak, edo hilerri bateko langileak, ez dute idatzi behar beren zereginak egiteko, nahikoa dute hitz egiten eta ulertzen jakitea. Baina gaur egun, hizkuntza eskakizunen sistemako lanpostuetan eska daiteken gutxieneko ezagutza, B batetik gorakoa da, trebetasun guztietan, gutxieneko asimetriarekin. A bat eta B mailak baloratu gabe, baloratu ditzagun. Kontuan ardezagun, euskaltegietako ikasle guztien datua oso garrantzitsua da. 28% ikasten dute maila hauetan, A bat, A bi. Eta horietatik 40% ez dira hemen jaiotakoak. 3. Profilen akreditazioa, ebaluazio jarraitua euskaltegietan. Ezagutza maila euskaltegietan bertan etengabeko ebaluazioaren bidez egiaztatzeko aukera probatu behar da. Hau da, abek esarritako ikuskapen arauen arabera. Eta hau, aberen legean bertan dago. Zergatik, hezkuntza sistema osoan ohikoa den bezala, euskara maila basuenen ziurtagiria abatabi, euskaltegietan bertan egiten da. Hau da, irakasleongan fidatzen den lana da. Urrengo mailetako gaitasun batzuekin egiten den bezala, hau da, irakurmena eta entzumena, bai B2, bai C1 egiten baita. Hurbileko irakaskuntza eta ebaluazio eredu horrek, azterketa makroerrebalidoen monopolioa gaindituko luke. Ikaslentzat ezaguna eta egunerokoa den ingurune batean egingo litzateke eta hori hiritarren mesedetan doa, euskararen mesedetan doa. Gainera, euskaltegiak arautzeari buruzko, 1983ko legearen artikuluan, 16. esaten du hori. Eta hemen nire esperientzia pertsonala kontatu nahi dizu, nik aurreko astean C1eko beken egon nintzen ahozko azterketetan eta aurreko astean B2koetan. Eta zenolako gomeriak, gorrikeriak eta pasat txarrak ikusi ditudan egun horietan. Zeratik ezin den hori euskaltegi bakoitzean egin kanpoko irakasleekin, hau da beste euskaltegiko eta gainera beste sistema bateko irakasleekin, aztertzaileekin egin. Ikasleak askoz gustorago egungo lirateke. Eta guztiz egingarria da. Egin daiteke. Eta beken gastua gainera ez da nola nahikoa. 4. Indizeak, salbuespen zorrotzak, badakite denboraldetik bagabiltzala, baina oso garrantzitsua da. Batetik, egoera soziolinguistiko desberdinak eta hizkuntza ikuspegidun zerbitzuen benetako eskariaren neurketa, errepikatzen dut kontuan hartzea, derrigorrezko hizkuntza eskakizuna duten lanpostuen ehunekoa ezartzeko, administrazioen zerbitzu publikoetan herritarren arreta bermatzeko, bai zuzeneko prestazioetan eta baita kontrata publikoetan. Eta azkenik, lanpostuetan eska daitezkeen euskara mailak ezartzea eginkizun azterketaren arabera. 2012ko dekretuan eskatutako ikasketa maila bakoitzerako ezarri ziren salbuespenak hasierako erreferentziatzat hartuta. Eta C2 edo PL4 edo HL4 mugatuz lanpostuaren funtsezko edukia hizkuntza denerako, hau da, itzulpengintzan, hizkuntza normalizazioan, euskara teknikoak eta barrak, ez? Amaitzen ari gara. Pentsa dezagun, bermatu behar dugula euskaldun tratatze hori eta proportzio bera zertu beharko genukela, aitortu beharko genukela. Pazienteen, adibidez Osakidetzan, pazienteen eskaria oso bestelakoa baita, hizkuntza eskakizunek, hizkuntza hautaketaren berme proportzionala izan behar dute. Eta ez dira erabili behar, funtzio publikoan sartzeko justifikaziorik gabeko oztopo gisa. Hau da, argi dago, 15 eta 20 bitartekoek eskatzen baldin badute hartatzea euskaraz, horri pixka bat heldu beharko genioke. 5. Estatuko AGE, Administración General del Estadoko EI ere, zeo zer esan beharko genieke, hau da, Euskadiko Estatuko Administrazio orokorrak ere elebitasuna sustatu beharko luke eta respetatu beharko luke, hizkuntzako ofizialtasuna aplikatu, eta horretarako Europako Kontseiluko hizkuntza gutxituen gutunek halaxe adierazten du. 6. Merituak ez erabakigarriak. Hizkuntza eskakizuna merezimendu gisa baloratzeko aukera proportzionalki baloratzea derrigorrezko eskakizuna ez duten lanpostuetan merezimenduen ataleko portzentajea 15%
erainokoa izan beharko litzateke. 5% erainokoa gehienez. Izan ere hizkuntza eskakizunak arreta elebidunerako beharrezkoak diren lanpostuetarako eskatzea funtsezko tresna da herritarren hizkuntz hautua bermatzeko. Gainera, merezimendu gisa baloratzea zentzuzkoa da, jakina, baldin eta pesu erabakigarririk ez badu. Eta de facto, eskakizun bihurtzen ez bada, derrigorrezko hizkuntz eskakizunik ez duten lanpostuetan ere bai. Azkena, 7. Datuen gardentasuna. Hemen Sabinek honen inguruan komentatu du zerbait. Hau da, hizkuntza eskubideak eta lan eskubideak. Oinarrizko bi datu instituzionalizatu beharko lirateke fede honeko hizkuntz eskakizun sistema bat onargarria izan dadin. Bata, hizkuntza hautua erregistratzea, Osakidetzan egiten den bezalaxe. Eta ondoren, ea praktikan bermatzen den ebaluazio hori, ebaluatzea. Eta bigarrenez, bestaldetik hizkuntz eskakizunek lan eskubideetan dituzten ondorioak planen ebaluazioetan txertatzea. Andoni Unzaloren artikuluan azaldutako ibapen azterketaren ildotik. Eta onaino gure eskaera arrazoituak. Nik azken gauzatxo bat esatea gustatuko litzaidake. 1982 azaroko euskara legea, ia aho batez onartu zen. Eta adostasun horrek markatzen gaitu herri gisa. Eta Euskal Autonomi Elkartea, edo esan dezagun Euskal Herri gisa markatzen gaituena eta markatu beharko ligukeena, izan beharko litzateke adostasunak lortzea, zeharkakoa, transversalidadea. Eta nik eskatuko nizueke, transversalidade horretan sinesten jarrai dezagun. Eta ez dezagun apurtu oinarrizko eta beharrezkoak diren legeetan oinarrizko kontsentsua. Eskerrik asko, bai, Laespada eta Zubiri jauna, zuena gaitza. Bai. Bueno, a ver, alderdi sozialista plantatutako bi kontu, alde batetik administrazioak arnazguneak izateren kontua, ez da? Claro, nik uste dut deigarria dela, joratzen dut orain dela urte batzuk, plantatu zen hizkuntza politika zerbitzutik eta nolabait txosten batean, nolabait jaurlaritzan zenbat langile administrazio orokorrean, zenbat langile zeuden zuzeneko harremanetan eta zenbat zeuden barruko lanetan, lan burokratiko legaletan eta bierenak barruko funtzioetan zeuden, ezta? Legekin, araudiarekin, Europar estatuko hemengo araudiarekin eta bierenak. Eta orduan, bueno, kontestu horretan planteatzea, hoiek izan behar direla, nolabait euskararen arnazguneak, eta ez nolabait soziolinguistikoki erabil intensiboa duten esparruak. Hemen kontua da, zergatik ez parkeak, zaintza, zergatik ez tabernak, zergatik ez da estrategikoki nolabait euskal hiztunak han egotea eta bermatzean dagoela egunerokotasunean, eta planteatzen da nolabait barne kontabilitateko zerbitzu batean, edo kartografia digital zerbitzu batean, epai batean hori esaten da, anekdotikoki esaten zuen jefeak esaten zuen, hemendik ez da inor pasatzen, ona ez da inor etortzen, baina planteatu da nolabait hori izatea, nolabait hizkuntzaletik arnazgunea eta naiz eta erabilera ez izan intensiboa herritarrekin eta guztutu deigarria da, planteatzea estrategikoki horiek direla espazioak, ez da? Argi dago, administrazioan elebiduna izan behar da, euskal hiztunak egon behar dira, baina ze punturaino langile guztia kartografia zerbitzu horretan, barne kontabilitatzea zerbitzu horretan, gure ustez ez dago justifikazio handirik soziolinguistikoki. Eta paraleloki gertatzen ari da, hori tabernak, egunkariak, eta prentza nolabait, euskal prentza abertzalea eta gazteleraz egiten da, eta horiek ez dira nolabait estrategikoki arnazguneak eta nolabait erosotasunez eta egunero euskara praktikatzeko eta degarrea dutzen zait. Eta gero administrazio motari buruz bi adibide. Eta gaina bi adibide bi instituzio indizetik kanpo egon direnak. Zentzorretan autogestioa eta malgutasuna izan dute nahi dutena egiteko. Osakidetza eta unibertsitatea. Osakidetza, guk egin dugu hemen gure web orrian eta badago nolabait lotura berariazko azterketa bat egin dugu, hemen dago azterketa bat eta datu guztiekin eta eromena da. Nolabait planteatu da
lehen arretako mediku guztiei hizkuntza eskakizuna exigitzea. Eta orain gaude, orain dela hilabete batzuk geunden 80%. Baina hango politika da jubilatzen diren heinean, profila jarri 100 heltzeko. Eta hori kontuan izan da, eskerraldean Euskararen autua dala 0,9, nolabait administrazio hori planteatzea, eta aldi berean, nolabait mediku euskaldunak, UEMaren txostenetan esaten da, Otxandion, Amoroton, ez daudela euskal medikuak. Eta han daude guztia, Barrakalon piloa daude, nolabait erdia baino gehiago, baute hizkuntza eskakizuna, nahizetan, ofiziala da, noski, helen epatu da, eta bermatu egin behar da arreta, baina ez doka esankaz buru, nolabait eskatzea guztiei eskerraldean. Berbatu behar dela, bai, 0,9 hori bermatzeko, planifikatu ingo da, segun eta ambulategien arabera, tamainaren tal, eta hori bermatzeko. Baina bestea, eta hori gertatzen da, eta Osakidetzako kontua da autosuntxitzailea, nolabait, ez da bermatzen, aldentzen dira profesionalak, Euskara arreta ez da bermatzen, da nolabait, baina nolabait bide hori hartu da, eta hain estrategikoa den zerbitzua, eta besta unibertsitatea. 30 urte, 25 urte, hizkuntza eskakizune gabe, ezin izan dela posible plaza bat lortzea, naiz eta gero, nolabait C bateko plaza horiekin, irakaslegoak ematen ditu klaseak gazteleraz, ingeles ez da. Zer gertatu da? Agerian dago, unibertsitatean zer gertatu da. Aniztasun aldetik, oraia pilpilean dago gaia, mai gainean, hori da, eratu dugun Euskal Unibertsitatea. Endogamia nolabait rankinetan, lehenengoa, nolabait ez daude doktoreko kanpoko doktoreak, eta hori da administrazioa eta politikokietan aniztasun aldetik ikusten da. Han ez dago herriaren aniztasuna, hori ikusi egin da nolabait norutz jundan, eta nolabait ze administrazio mota, nik uste dut Osakidetzan eta unibertsitatean, eta azpimarratzen dut, indizerik gabeko, bazuten askatasuna nolabait beste sistema malgua bat egiteko, eta hori egin dut ez da. Eta gero, Astiria jaunak plantatzen zitun bizpairo gauza, alde batetik, liberazioen kontua, liberazioen sistema nun funtzionatu egin du sistema horrek, administrazioan. Izten bada, salbuespen, nolabait sistema hori ez da, inkorra, batzuk sartuko dira, baina nolabait masiboki, ez dakit, paradigmatikoa da, iralde, ez da? Zemat, milaka eta milaka irakasle euskaldun ziren, nolabait, han badago aukera bat, baina jendeari ematen bazaio aukera sartzeko. Ez badira sartzen, salbuespen batu kenduta, baina liberazio sistema hori, que, ia irotzen dugun ere sektore pribatuan, baina orain arte egondana izan da finkoentzat eta administrazio publikoan, baina nolabait ate hori izten bada, ez da egongo aukerarik. Eta esaten duzu, jamaitzeko, bi kontu erabilera. Erabilera. Osakidetzako telefonoan 9%, autuan 16%, eta inkesta soziolinguistikan 21%. Berdin zait. Eta onartzen dizut, eta administrazioetan jende asko, nahiz eta jakin zaten du, bai alio, tal, telefona, sakatu bi, noiz abateko nahi zen. Baina eske, 9%, 22%. Ez dagoena da, 100%, bintzat ez Euskadi erkidegoan, zenbait herritan, bai. Eta orduan, nik dut hori, nolabait eukatzea nolabait erabilaren faktorea onartuta badaudela mugak eta automuga, naiz eta zuk auto hori izan badakizu ez duzula erabiliko, baina proportzio batean. Ez da izango Euskal Herritarren nolabait porzentai nolabait gehiengo batek gaur egun ez du erabiltzen, ez du hautatzen nolabait Euskararen erabilpena, hori da errealitate soziolinguistikoa. Eta, amaitzeko, segregazioaren kontua guk esaten duguna nolabait Erkorekaren ideiaren hildotik, aniztasun hori isladatzea gure administrazioan, uste dugu hori ez dela segregatzailea, hori da gure kalean dagoen aniztasuna administrazioetan ere egotea, eta hori dela inklusibo eta integratzailea, eta aurrera jutea errealitatetik, eraldatzeko, baina ez nolabait burbuia edo igartuaren pribatu hori planteatuz. Gauza txiki bat, aipatu nahiko nuke, Astiriak esan duenen aritik, nola Galizian, Katalunian, eta herri katalanetan orogar, Valentzianoa barne, egiten duten politikan, eta zer nolako atxikimendua izan dezaketen hiritarrek eta barrek. Nik uste dut, eta hau onartu egin behar dugula, eta naiz eta Laudioko epaile batek halako astakeria bota zuen,
Eta hemen grafiko bat, infortez bazaizu Xabi jarri hori zenbat ordu dedikatu behar dion batean hasten den batek, zenbat ordu eman behar dizkion euskara ikasteari. Zu astiria, badaukazu, zebi. Bai, zenbat ordu, baina zu zehaskatik dakizu euskaraz, ez da? Ezin du galdetu. Ez da elkarrizketa bat. Barkatu, eta gainea denbora urrengo agerraldia ez esan nahi dut, oso desberdina, nahi euskaldun berrianaz, bueno, ikasitakoa. Eta hainbat ordu eman behar izan dituen, baina gaur egun prozesua oso erraz ikusten da. 1400 ordu eskola. 1400 ordu eskola. Karrera bat ikasteko bestekoa da. Karrera bat ikasteko 1800 ordu behar dira. Euskara ikasteko, abatetik, ze bateraino, ze bat, 1400 ordu eskola. Gehi, beste honen beste, etxeko lanak, irakurketak, mintzodromoak, berbalagunak, mintza handik, txangoak eta barrak. Ez da merkea, eta ez naiz diruazari. Ez da merkea bakoitzak bere baitatik jarri behar duena. Ez da katalana. Eta ja katalana, prozesuarekin gainera, badakigu eta ulertzen dugu sarri. Ez litzateke berdin gertatuko euskararekin. Euskara zaila da. Euskara ez da erresa, ez da hizkuntza barra, eta behin entzunda esaten duzuna, bale, geratu naiz horrekin. Eskerrik asko. Bueno, pues hori argitu nahiko nuke, kontuan hartu dezagun, hiritarrok badaukagula lan handia euskara ikastearekin, eta meritua bintzat eman behar diegula. Ederki, agurtu behar zaituztet.